Bai, amamak oso, oso irudi fuertea zan, jende bilduta dago, eta han non hor goian, edo asamblada presiditzen goian, eta hauekin zer egingo dugu esaten du. Halako mutil, mutil gazte batzuk harrapatu zituzten eta antxe, eta hauekin zer egingo dugu. Eta jendearen arteko abotz batek edo abotz asko ez dakit baina berak ez dut emakume batek bai esan. Emakume batek. Lehentzako hori izan terriblea ez dut. Hil! Esos matarlos! Eta esos matarlos, eta hartu egin zituzten, eta hil egin zituzten, han kanpo santurantzako bidian. Eta hori izan hor zan kontua, eta nola esan dezakeen jendeak matarlos. Eta nola esan dezakeen emakume batek gainera.